Bilaunako taldea, Amona taldea, laburrak utziko zaio. Ez dakiz zer pasatzen den herriarteko honetan inorrez da bilborrometan. Gure aldeko pankartan nahi ditu frontoi bertan azpeitiko paretetan. Amaia finalian egon zen, 99 hain zuzen. Galdu egin zuen da geroztik, ez du bururik altxatzen. Zera deteratzen, nien aizela sartzen, ardo ona bezala ari naiz, urte pasa ala mejoratzen, neska bat behatzen, asteko pulamentu pixka hartzen. Andriu, jozak goia, ez diu alperrik fitxatu atzoko erraldoia. Aizta artezakean edo norrazpian, leo jokatu ezak terreno guztian. Bertxo kantatu hitzak denbora guztian, zerbezak atxikeaten ditugen ostian. Baino ezin badek lasai ezai apuratu, beinatek denak baietz errekuperatu. Beñatan gure lider, trago botillero, lehela usadio bazelkan, aste buruero. Naiz da oiana egin, ez labuna gero, erakutsi zazeitan iguanan primero. Oiana iguana juntzan, bertxota Argentinara, eta bera gabe gu umezurtz gelditu gara. Baina berdin dugu ez berdin du alde begu bergara. Jodezagun goiata, eidezagun algara, zengo deu. Eskarmentu latza emango dideu. Ikusi gabiriarrak, ze morroizko earrak, alare gaur alperri, uste eta indarrak, ajelatza dakarki biarrak, porrota asimilatu beharrak, lehen izan dituzue igande goiz txarrak. Endik ez dabil kompleto, ai, bere ikasketak tarteko, ingenieritza ikasi zuen, ai, zinegotzi bukatzeko, ai, endik ez dabil kompleto. Igartzabalen kanpeo, ai, bertxotan ta aupoteo, pollo txirritaren marka, aik, hautsi omen zitun lehengo, ai, bertxotan eta poteo. Hauek katzetik hola egiten duten, baino berez badute amaika entzuten. Segi osinalden bai antolatzen, hori behintzat earki egiten dezuten. Alperrik ez